Ilazki, denboraldi berria abiatu genuenetik, proba berri batzuk txertatu ditugu, sartu ditugu proba berri batzuk. Esango nuke orain, ofizialkia, proba horiek egonkortu direla. Alegia, jendeak barrenatu ditu, ulertu ditu, erabiltzen ditu, aurrekoan ikusi nolako, gertatu ditzaidan, parrandan ebilela, komunera sartu, eta lagun kuadrilla batan bertan. Eta sartu eta esaten date, homea jo, miluzekoa! Zer moduz, eta esaten date, hemen txe, arrasto, zarrasto! Zan duen, proba hau egonkortu da. Gatozen lagure lehiakideak bezedez. Urtzi eta Iban, Ibai eta Ixon, Asier eta Oian, lehiakide berriak gogotsu datoz. Egonkortu dira proba berriak eta... Zalantzari. Zuek egonkortu zareten bezala, xe? Erne, 14. saioa. Bega, txalo bat, 14! 14. saioa, miluzen. Haupa Urtzi eta Iban! 2.825 euro dagoeneko irabazita. Eta hemen fitxak tarteka ere berritzen dituguta. Jartzen du, oso lehiakorrak dira. Horregatik zaudete hemen? Bueno, izango da, ezta? 14 saio egiteko ezinbestekoa da oso lehiakorrak izatea? Eta zorte pitxin bat ere bai. Zorte pitxin bat ere bai. Ni jakin nahi dut, miluzen bai, miluzetik kanpo ere lehiakorrak zarete, hori bizi estiloa da. Gehiago. Bai? Gehiago kanpoan, Bai. Bueno, lehiakortasun horretan falta zaiguna da. Zer falta zaigu? Zakua eramatea. Zakua! Lehiago gorra hori, Oso. Gerturatzen ari gara. Akaso gaur konkistatuko dugu? Ea ba? Ea ba, animo boikote, zorte hon. Eskerrik asko. Loreta Maia ezin etorri gaur eta lehiakide berriak ditugu, Ibai eta Ixone, ze moduz? Ondo. Bueno, abantaila bat, behintzat filosofia askorekin hartuko duzue, gaur gertatzen dena. Ibai? Bai. Filosofia ikasten. Hori da. Biak. Bizok filosofia ikasten, non dizatoz Ibai? Endaiatik. Filosofia ikasle eta zer gehiago? Afizioak. Eta, bueno, zerbait eratagatik bertsolari. Oso ondo. Ixone, zu nondik? Ni Durengotik. Filosofia, zemakarren mailan, zauzia? Lehenengo mailan. Ondino hasi berri. Bai. Ondo. Antzerkia be gustatu Ixone? Bai. Eitzen zu? Bueno, aurten eingo dote. Osa, nau bilatzen leku bat eiteko, zen azaldu berri Donostin, eta ondino kokatzen nago. Asmo honak. Bai. Ondo, eta ensaiatzen miluzera etorri zarete. Ibai eta Ixone. Ze helbururekin, Ibai? Ondo pasatu? Dirutxu irabazi? Bai, ondo pasatu eta dekogu... Diruren baldortzen badugu, duela gutxi lagun batek igual jazten hain laguna sofa utzi zigun pixuan. Hautsi egin zuen berak? Bai. Aipa. Sofa berri nahi duzu orduan. Bai, batez ere fiantza bueltetako eta horre. Wow, ze trama, Ondo. Orduan, beharrarekin datoz Ibai eta Ixone, ia sortea dagoen, haupa ongietorri, Eta beste bikote berri, miluzen, Asier eta Oian ongietorri. Haupa. Nondi gatoz? Behasaindik biok. Biok behasaindik, biak ingeniariak. Oan diganez, en prozeso. Bueno, ari zarete. Ingeniari asko emandako zonaldea goierri, Bakoitza ze adarretan, Asier? Ni elektronika. Eta Oian? Eta ni diseinu industriala. Ados, miluzerekin bat egin duzue pixuki dezineten garaitik edo? Bai, aurreko urten. Pixuki ginen da ikusten genuen beti eta, bueno, ondo. Ondo, bereziki bietako bat, ondo, fitxan argitu duzuenez. Bueno, etxen ikusten genuen nik gehiago asmatzen nun. Vale. Ez da, guain ez dakit, baino... Platora etorri gara? Guain ja diferente da, baino. Bueno, Oian, gehiago asmatuko balu zu ere konforme. Hombre, ni enkat. Dirua gero erdi bana beti, Bai, ez da? Bai. Ikusiko dugu, animo bikote, zorte hon. Eskerrik asko. Ongietorri guztioi, Adi, ondo entzun, zakuan, serio gauz, 31.000 eta 500 euro ditugu! Sekukoa! Eta zakua bete txalo, urretxindorra ikastolako lagunak etorri betira gaur miluzera. Berriro, Egon daizela. Arrasto, hasiko gara, gure lehenengo taula Urtzi Iban. Zeuek erantzuten lehenak, eta iezkutuko kontzeptua zein den asmatzen diguzuen. Guazen, lehenengo taularekin, eta lehenengo arrastoak dio, egunero begiratzen diogu. Egutegia. Ibai, Ixone. Ispilua. Asier, Oian. Guraldia. Ondo zabiltzie. Bigarren arrastoa, nahiko irekia da batzuetan. Leioa? Leioa. Osondo. Ze lehiakor. Osondo. 90 puntu sartu dira leiotik. Bikain bikote. Bigarren taula. Ibai, Ixone, zeuek erantzuten lehenak. Bigarren taulako lehenengo arrastoak dio. Zahartuta dagoela, esaten diote. Amona. Amona gaixoa. Asier, Oian. Gernikako arbola. Behin katue. Urtzi Iban. Bota.
Baserria. Ibai Ixone, umoretsua da nahi duenean. Egaña. Bezarka da bat, Andoni. Asier Roian, Paso. Urtziban. Iker Galartza. Bezarkadak denoi. Ibai Ixone, eguraldiaz asko daki. Kontuz. Ibai Ixone, Denbora. Asier Roian, Andoni Gabirikoa. Puru, alegia. Urtziban, Temporak. Umoretxo ez dakit. Baina, Bueno, tira. ba, temporak. Denborak. Ibai eta Ixone, arbasoek utzitako oparia da. Kontzeptual lotuko ditugu. Botazio zer? Zuaitza. Guaitza. Asier Roian, Paso. Paso. Urtziban, Barometroa. Ibai Ixone, gezurrak hankamotzak dituela dio. Pista hona hau, Atxotitza. Atxotitza. Oso Hori ondo, bai. ezaera zarra. Osta zaigu. Oso ondo. 60 puntu zuentzat. Eta berriro ere, Egañari, Galartzari, Andoniri. Eta Andoniri esan Bezarka. asko. Txalo bero baten nahi duzez. Zartuta, ondo zartuta. Danon moduen. Hori da. Asier Roian, bale, 3. taula. Venga, puntu batzuk ia lortzen ditugun. Lehenengo arrastoak dio. Errespetatu egin behar nauzu. Señalea. Urtziban, Aragua. Ibai Ixone. Anbotoko Mari. 2. arrastoak dio, jendea bere honetik ateratzen dut. Trafikoa. Urtziban, Semaforoa. Ibai Ixone. Irakaslea. 3. arrastoa. Hegazkinera sartzean aurkituko nauzu. Bai? Iara. Ilara. Oso ondo. Oso ondo. Puntuak ondo banatuta, Asier Roian, 80 zuentzat. Oso ondo. Ilaran jarrita puntuak. Urtziban, arrastuz normalean koska bat izaten duzu, saio azeretan, gaur ondo hasi gara. Gaur modatu dituk. Ondo jarraitzea, komeni, Imintzio kazuek, Ibai Ixone beste aldean zuek asmatzen. Eta ia, 3 kontzeptutik 3 asmatzeko moduan gauden. Denbora. Hasi lanean. Bizikleta, triziklue, patinetie, patin- Bai, monopatine, Ez. patineti zelakue. patinete elektrikue. Vale. Pizza. Borobila, pizza past... Oso ona. DJ... DJ-a. Bai, baina zer da? Musika... Viniloa. Bai. Vinilo Viniloa. diskoa ondo. Sokatira, Bai, sokatiratzailea, bai, ez, eta... arrantza, ez. Sokatiran lehiatu... Bat esan duzu eia. Sokatira eta... Eta soka. Eta... Eta? Eta animatu... Eta animatzaile. Ez da animatzailea. Salie. Salie. Ez da zalea, beste zerbait da? Entrenatzaile. Hori bai! Vale. Ondo! Entrenatzaileek animoak ere ematen baitituzte. Kostata Urtziban kirol apur bat egin behar izan da, baina berez izan du, ondo, 60 puntu hau bazuek. Jone, esan dugu, aktore lanetan hasteko edo zarela, Egaña etxean begira daukazu. Ea zer moduz botatzen garen. Hartu lekua zue bideok. Markatu Egaña. Bai, hori da. Asier Roian beste aldean zuek ere. Bota proposamenak, bikote? Beldurri gabe. Bai, denbora. Banatu ondo lanak. Eta hasi. Zezena. Bai, Toreroa. zezena. Toro mekanikoa. Bai. Hori da. Moztu. Garbitu. Bai. Tipula moztu. Eta zer da? Anarie. Bai, zein? Barra. Patatak moztu. Azenarioa, barazki bat. Zer da? Paia. Bai, Janarie zehatze ona. Ez, hirugarrena. Aldatu egingo dugu? Umea.
Kakain. Partela aldau. Bai, Bai. oso ondo. Eta, Venga, geratzen dana. apai bai? Txilik, Lurra. Bai, bildu, janari bildu. Patata, babarruna, Hartu leku, ensalada bat. Zara Ibai, bereziki entsalada zalean, za? Asko kosta zaigu ensalada egiten horrela. Bai. Hau eta bestea eta... Asierroian, Produktu gehiegi. Miluze etxetik asierrek uste zobeto. Zezen mekanikoen norro naue. Bat edo bestie. Jakintza du. Bai, Hauek diseinatu egite dituzte. Probatu barik, ondino? Ez probauta bai, baino. festa dano probauko, a ver. Ez dira gogoratzen, hori da arazoa. Bi, ederorteon 40 puntu bitalentzat. Etxean Miluza ikusten zenutenean, Imintzioka ere aritzen zineten edo asmatzen bakarrik? Noiz benka. Noiz behinka? Gutxi baino. Ba, orain lan hori topatzen daizuen oski Asierroian hartu lekua. Urtziban beteranoak bestaldean. Eta beteranoak zareten aldetik zuek ere lagundu noski. Ea zerra horren, denbora. Futbola, Baloia. gol, penalti, falta, Atezaina. atezaina, Ez. porteria, Porteria. Ez. pozelaia, beisbol, Beisbola. beisbol, Golfa. softball, golf, Eskubaloia. Bai, baina bera zer da? futbolaria, atezaina, Ez, ez. beisbol jokalaria. Ez. Urrengoa. Lehoia. Alaketa. Edaria. Edaria, sagardoa, barra, tabernaria, Taberna. zerbitzaria, Taberna. Ez da taberna? Barra. Ez da barra? Venga, bero. sukaldariaria, Ez. Tabernatik gertuago. Txikiteoa. Ez. Kainak. Tokia. Diskoteka. Ez? Soziadea. Ez da ere? Ai, azkena. etxe bat, Etxe bat. eraikina, Bai, bizilaguna. Eta? Vale. Eta? eta ez da bai da. Bizilaguna ez da bai da. Bai, Bai. oso. Lehenbizikoa berriz ere? Lehoia. Bai. Tigrea. Zer da? Lotura egin? Arrasti. Jupa. Hartu lekuen. Astima. Erraza ere, baina... Beisbolean, saskibaloian... Kirol maskota bat. Maskotak ikusten ditugu. Bai. Lehoiak, hartzak, bestelakoak. Da txosnara, eskara iritsi bez, bai? Bueno, bat, 20 puntu bitaldentzat. Eroglifikoak puntuak pilatzen jarraitzeko ez dinobie, eta lehenengo parie Urtziban zauentzat izango dira. Guazten lehenengoarekin, denpora. Txikitatik gustatzen zait, Eskupilota. bai, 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 erne, oso ondo. Teklatuan esk-u, pi, lo, dago, eta ta. Eskupilota, oso ondo. Zuek zalea gainera. Bai. Nor da favoritue, Iban, zurie? Pelotari favoritue? Orain edo betitik. Orain edo betitik, Betitik, maizune. betitik. Betitik Martínez Irujo. Bai, Dorain? Orain? Orain ezkurdia gustatzen zait. Ondo, bako jebizek. Bai. Zezen plantie, Garra, ondo. Urtziban, bigarren eroglifikoa denpora. Sorbaldan daukazu, Bihotza... ez, zer da hori? Aplikazioa, Ez, APP-a, zeo zer da hori? Tinderra, Ez, bestie, badua, gero zer ikusten da? ierortzen, Ez. isalto, saltoi. Bai? Ah, match. Match, Ai. bai. Matcha egiten genuen, bilaik eta gustoko dugunean Bai. baten bat match egiten dugu. match. Eta Match. saltoa, matchin saltoa. Bueno, pilota bai, Tinder, Ez batez. zain beste antza. Iritsiko dira, gara jobeak akaso. Berroita bar puntu! Animo! Imaginatu, Tinder bai, baina matxik ez dugu egin. Oraindik. Eukizu inoiz? Nik ez, nik ez. No, pues. Lagunena bai, eh? Ah, bai. Oportera joan, Bai, aia, zer izan hartuta. da, bai. Bai, interesgarria. Ondo, interesgarria. Vale, Ibai Gixone, ingun match, eroglifikoekin? Seguru baietz. Lehenengo da, denpora. Nik joko ditut. Zer da? Zer ikusten du? Kanpaikadak ez... Top... No. Pa... Zer ikusten du? Topa? Bestera batera? Txin. Txin-txin. Bai? Bai? Txin? Txindatak. Batera entzuna ez? Epa. Vale, vale. Topa hori bestera batera, agertu zaigu eroglifikoetan txin-txin. Zati bat ez genuen behar txin eta data, ezberdinak txindatak. Oso ondo. Bai. Vale, Ibai Gisoneia beldurrak enduta, Ja. eroglifikoei, bigarrena. Hurrengoaren bila. Denpora. Niretzat beldurgarria da,
Ensalada. Dantza... Ze dantza, zehaztu? Disko... No. Ez? Behien? Ensalada... Lechuga... Ez, ensalada bai ezer behar du. Ez da samba? Goikue, eska, dantzan nabil. Eska eta ensalada. Ensarik ez, lada bai. Eskalada. Ensaladari. Ensalada guk burua genuen. Ibai, ensaladari ezin ies egin, eh? Bai, ez. Eska, berroita puntu alere, ondo! Eska herriko, dantza herriko, ja. Eska, ondo. Asterik ez du egin urtetan. Asierretoian, eroglifikoetan ze moduz? Ara, ikusiko. Asier oso ondo. Bai, zera, danen Etxean, ondo. bai. Etxe non dubiltzea. Venga, mutilek, erakutsi, lehenengoa denpora. Erdoilduta dago, bale? Gol, denda. Gol baderantzunan zati. Gol... Gero ze ikusten da? Denda, zentro komertziala. Denda ez. Azoka, ze azoka. Bide, Durangoko azoka, no? Bale, eta bi zatitan ze irakurri behar da. Gol, bi, duran. Gol? Durangoko azoka nola esaten dugu guk? Goldura. Durangoko azokari da, deitzen diogu. Durangoko azoka, zatituta geneukan D eta A, golde A. Orain bai. Oin bai. Bai. Asier, etxean bazen du bezala. Bai. Bigarren eroglifiko hau bai, denpora. Bisitatzeko leku asko dago. Zer da? Oi, menta. Bai. Mente. Non? Mentean. Non? Mentan. Mentean. Ez? Menten. A ber, zer da bekue? Mente baldean. Bale. Mende baldean. Bale. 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 Menta baina euskaraz menda. Menda baldean. Eta eragiketa egiten dugu, egaitzek aldatu, mende baldean. Bale? Egin izan dagako, Asier? Bere batik asma du, Bai, etxean bezala sentitzea. Asmatu dute, berroita bar puntu. Hori da balekoa. Eta zazpikitxo bat ilazki, Tafailatik iritsi zaigu, kasu honetan, argazkian ikusiko duzen moduan, Tafailako zonalde honetan, ezin da aparkatu, bertan delako gure zirzua. Gure zirkua bertara joan da, baina egin dute delako, kombinazio moduko bat, gure zirkua eta zetak elkartu dituzte. Pello reparaz gure zirkuan, imaginatu. Etxoketiek, gure zirzua, Tafaila, eurre. Idatzi dute horrela, eta ideia bat eman digute. Beraz, Iker Galartza, zartzen ari zarela aprobetxatuz. Fitxatu, Pello, txalo bero bat, gure zirzua! Eta Pellok abestuko luke bertan, guazen Bilbo, ni luzeko esku. Atxeden hartu ezazu, esku honetan nago zure ondarea. Oso doi, Xone! Oso ondo! Primeran. Hori da jarrera. Oso ondo. Urtzi ban berriz, dantzarako baino, induzketarako prest. Hori da. Bai, ez da? Gainera etorri galata, lehenbiziko eskua. Hauxe zuen esaldia. Eta enuntziatua, Anjet Dualdek esperientziatik kantatutako mezua. Ja ba. Eta galdera da, zenbat aldiz entzun dugu zeu. 10, 5, 7 edo 8tan. 8. 8 zeu? Zeu, 8. Oso no? Aurrera. Noiz jaio zen Barbie Panpina, 1948an, 49an, 59an, edo 65an. 59an. 59an? Hau pasuek. Dena da, BTV. Ez dut eukin joiz? Ez? Ez? Nik ere ez. Orain sekulago joera, pelikularekin. Bai. Aurrera ingo dugu. Nola jarraitzen du abestiak entzun? Elduna zazu eskutik, soilik zudakizu bezala, gelditu dezagun denbora. Gure eskuetan, gure begiradan, gure uneetan, gure bezarkadan. Begiradan. Gure begiradan. Gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Oso ondo. Zora garri. Aukera danakonak, Bai, gogoan Eskuak, izan. begiradak, besarkadak. Anjet Dualdek esperientziatik kantatutako mezua, Askatu nahi duzu, Ez. Aurrera ingo dugu.
Nor da argazkiko pertsona? Douglas Fairbanks, Max Sennett, Charles Chaplin edo Hans Eisler. Charles Chaplin. Charles Chaplin, bai. Ikain. E. Honekin? Lehendik ere? Ez. Hantxe dualde gogoan izan. Zenbat hortz ditu jirafa batek? 32, 56, 98 edo 70. Oita mabi. 32? Ona zarete. Oso ondo. Geure moduan geuko bai, ez da? Bai, tanketan. Eta honekin, akaso bai? Kantu bateko zatitxo bat, zaguna oso. Urtzi ban, aurrera? Aurrera ba. Nola izena du Aupa Etxebeste filmean Elena Iruretaren pertsonaiak? Maria Elena, Maria Jesus, Maria Luisa edo Maria Jose? Maria Jesus. Maria Jesus? Ez da zuzena. Errebotea, Ibai Ixone? Maria Jose. Maria Jose? Ez da ere, bigarren errebotea Xirroian? Maria Luisa. Maria Luisa? Hori bai. Ondo. Maria Luisa. B pare batzuentzat, eta Asierroian askatzeko aukera ere bai. Keba. Paso. Ja ba, urtzi ban. Zuena deskua berriz ere. Beste ikur bat. Zein da, ezkutatu dugun hitza? Amen, aske, libre edo ei. Aske. Aske? Ez da zuzena. Libre. Libre? Rebotea. Amen. Amen? Amen! Eta hontan, apaniko! Eta berriz ere, Asierroian esaldi askatzeko aukera, eta ondo aurreratuta daukagu. Ogan izan, Anjet Dualdek abestutakoa dela hau. Saiatu nahi duzue? Ez. Ez? Urtzi ban. Nola esaten zaio pertsona ahozabalari basaburuan? Papala, papartza, paparra edo papaka? Papartza. Papartza? Apasuek. Eta honekin, askatu behar genuke edo? Saiatuko gera. Ia ba. Bizia 4 egun dira eta 2 oren lainotxu. Zuzena da? Ez da zuzena! Akats txiki bat. Akats txiki bat. Egin duzue. Bai? Venga, guazen beste aukera bat. Berriz ere? Zuek aukera? Zein eskualdetan dago Deba? Debagoienan, Urola Kostan, Debabarrenan edo Lea Artibain. Debabarrena. Debabarrenan? Beste zerbait probatu behar? Akats bat egin dugu lehen. Berriz ere saiatu? Saiatuko gera. Bizia 4 egun dira eta 2 omen lainotxu. Hori bai? Bai! Ez omen, bai horixe! Oso ondo! Urtzi Iban, oso ondo! Bi omen lainotxu. Komodina, eskuratu duzue, leheneko komodina banatu dugu. Ibai Ixone, bigarren eskua dator, zeuentzat izango da eskua, ia aprobetxatzen duzuen, puntuak bildu eta komodina biltzeko. Antxonek, bakarrizketan, irakasleak horrela definitzen ditu. Lehenengo ikurrak biztu eta lehenengo galderak dio. Nor da argazkiko txirrindularia? Mikel Landa, Pello Bilbao, Mikel Astarloza, Aimar Zubeldia. Pello Bilbao. Pello Bilbao, oso ondo? R letrak zuentzat. Ibai Ixone. Hei! Marcos Jose Jesus Xanti. Marcosek. Egin eban las Marcosek egin eban las toskozuize. Oso ondo. Oso ondo. Xone, etorri gara dantza egitera, Bego nahizula oso ondo. Segi hortan. Guazen galderekin. Nola esaten diete belarritakoei lezaman lorekilak, arrakadak, pinpalak,
Salidillak. Bai? Zariliak. Errebotea, Asierroian. Impalak. Ba, beste errebote bat. Lorgillak. Arrakadak. Arrakadak. Punturik ez, baina... Ene, agertu zaigu eta urrengo galdera. Gizonezkoen atletik futbol taldeak zein urtetan irabazi zuen azkeneko liga lehen mailan. 81, 82, 83, 84, 85, 87, 88. Errebotea. 87, 88. Errebotea. 83, 84. Ona. Oso ondo. Posterra neukanik etxien, Bai, Bai. Eta bandejak ere izaten dira. Bai, postertxue, ondo. Urtziban, askatzeko aukera. Antxonek bakarrizketan, irakasleak horrela definitzen ditu. Baurrera guaz. Ibai Ixone? Zein da eskutatu dugun esaldia? Astelenetan, igande goizetan, astelen goizetan, asteazkenetan. Igande goizetan. Errotea. Astelen goizetan. Ondo? Edukla. Ondo? Ez da bardine, larun bat gau edo astelen goiza, Hori bai dala maitasuna. Ka bat ere agertu data. Asierroian, askatzeko aukera? Ez, galderekin jarraituko dugu. Ibai Ixone? Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Apa izate! Pero me pregunto... Zenbat hizkuntzatara itzuli zen kantu hau? 2, 5, 12, 8. Hai! Hei! Hai! Bost. Berrobotea, Asierroian. 8. Oso ondo! Zugatik bihurtu dira nire malkoa, ametzergian, kanta guzti... Eskuaraz, oso ondo? Euskeraz, ondo, salgunme. Asierroian. Ez? Ez da. Bale, bai jarritu egingo dugu. Ze ondartzatan aurkituko dituzu toldo hauek? Endaian, Deban, Zarautzen, Donostian. Zarautzen. Zarautzen. Oso ondo. Ikain. Ibai Ixone. Batzuk ere bai. Ba, askatzeko aukera. Antxonek bakarrizketan irakasleak horrela definitzen ditu. Karo, ez daukan ez zentzunik, ez din asmatu. Hori ba, nola da. Sekula ez. Ez dekarri Ibai Ixone, ba, aurrera goaz. Bai. Abenduko zein egunetan jaio zen Maialen Arzailuz. Abenduko 26, 27, 30, 31. 26... Oi, Asierroian. 31. Iopa, Urtziban. 30ean. 27. Ba, letra gertuko zaigu punturik ez, eta urrango galdera egin behar dugu. Nola deitzen zaio, zirkuluan dantzatzen den Kataluniako dantza tradizionalari? Sardana, sardina, sardena, sardinea. Sardana. Zuzen? Askatuko dugu? Bai. Oso ondo. Kapa beharrean mantala daramaten superheroiak dira. Ze polita. Oso ondo! Oso ondo! Ederto komodina, Ibai eta Ixone, honelako esaldiek aitxik. Bai, modu ez ironikoan esan da beti ere, esarka da irakasle guztiei. Musu bat tianekan eri. Irakaslea? Dala, irakaslea. Boa, txalo, bero bat! Asierroian! Zuek ere komodin gozez? Bai. Bai, ez da? Ba, datorrela zuen eskua. Hau zuen esaldia. Estralurtarrei buruz, Jon Plazaolak badaki zerbait. Haze taula gaurkoan, Lehenbiziko galdera. Nola egiten du aizkorak, egurrean, zazt, zazt, kiski, kaska, zisti, zasta, edo faz, faz? Zast, zast. Zast, zast. Ez. Urtziban. Kiski kaska.
Kiski kaska. Bai. Ona. Ikain. A. Eta aurrera. Kiski kaska. Zer kantatzen dute Otxalde taldekoek? Liri liri lan lun, triki triki tantan, dili dili dondon edo dibi dibi dandan. Dibidi dandan. Dibi dibi dandan? Dibi dibi dandan. Letra mukigarriak noski. I bat ere agertu da. Aurrera ingo dugu ezta? Bai. Zer eskatzen zuen txantxillok? Pezeta bat, pintxo bat, Coca-Cola bat edo txakur txiki bat? Pezeta bat. Pezeta bat? Bai. Ari gara, puntuak biltzen, K bat ere agertu da hor. Aurrera ingo dugu? Bai, segi. Entzun bada. Ze musika talderena da bestia? Chill Mafia, Chill Choco, Dupla edo Jofe. Chill Choco. Chill Choco. Oso ondo. Ikain. Honen laguntzaz, eskatu nahi duzue, estralurtarrei buruz Jon Plazaolak bere bakarrizketa batean esandakoa. Bai? Pasa. Aurrera ba. Zein da kantuaren izenburua? Mariquita hierro, hágame un sancocho, ábrame la puerta, que tengo gilón. Apa isone. Nora noa. Nahi dut izena? Ez da nora noa. Bueno, aurrera, errebotea. Mariquita hierro. Mariquita hierro. Beste bi aukera. Ni ira. Ni ira. Ona. Hori bai? Bai. Polita bestia, Bai. Eta zuek askatzeko aukera. Ibai, isone. Dantzan aritu gara. Esaldi askatzen? Ez? Aurrera ba. Asierroian. Beste hiru ikur. Non ez dira ospatzen, Madalen jaiak Orion, Arrigorriagan, Elantxoben edo Mutrikun. Elantxoben. Elantxoben? Ospatzen dira. Orion. Oso ondo. Lantxo beran eskazardan aziten die, Asierroian, Magdalena- pasatu beharko zarete. Hori da. Eta honekin, urtziban, Jon Plazaolaren garunean sartuta, badago lekua eta, ez? Ja ba, Asierroian. Ze osagairekin egiten da bitxizua zopa hotza, ziazerba, sagarra, porrua edo kuiatxoarekin. Porrua. Porruarekin? Zugaderi Oso zabea, ondo. gainera. Euskara porrue. Zute abiltzen eskara gauzona da. bai. Ditu? D. Eta hartu dioguia, tankerarik, Zehose bai, baina baina. oraindik ez. Segi ba, puntua pilatzen. Nork zituen begiak bioleta kolorekoak? Marilyn Monroek, Liz Taylorek, Lisa Todek edo Audrey Hepburnek. Audrey Hepburn. Audrey Hepburn, Marroiak horrek. Liz Taylor. Liz Taylor. Ona. Ze begiak, Azte da, na. Bai, begia. Ene, Diamantipe bai. Munduko diamante ere. handizena, berana. Urtziban. Saiatu, sikiera? Edo? Estrala urtarrak, Jon Plazaola. Saiatu nahi? Bai, txemisa, Ia ba. Jota. Alienak guztion arbasoak dira baita euskaldunonak ere. Zuzena da? Euskaldunenak ere. Euskaldun honak. Euskaldunonak hori da. Ondo esan dek. Lebiziko bertsioa. Bai. Eta ona da. Bai. Bigarren komodina, Urtziban zuentzat. Ba, eskua eta gero markagailuei begirada bat bota eta Urtzik eta Ibanek 500 puntu eta 2 komodin, 340 eta komodina Ibaik eta Isonek, Asierroian 370. Zer esan nahi duen horrek? Ba, talde batzuk beste batzuk baino gehiago arriskatu beharko dutela. Orain datorren proban buruz burukorako sailkapena. Zein da zuzena?
11 kontzeptu, 8 dira zuzenak, 3 dira okerrak, eta komeni zuzenak diren kontzeptuak asmatzea, errondatik kanpo, ez geratzeko. Urtziban, puntu aldetik, komodin aldetik, aurretik, ia lasai egiteko moduko ariketa dukazuen edo ez ikusi beharko. Parisko auzoak, lehenengo errondan eskatuko duguna, Arsenal, Libertin, Eliseoko zelaiak, Latindar auzoa, Madeleine, Mail, Victoria, Roquet, Montparnasse, Hall eta Messengers. Montparnasse. Montparnasse. Ez dagunenetariko bat hau. Ibai Isone. Latindar auzoa. Osondo. Zena Ibaiaren ezkerraldean. Asier Roian. Madeleine. Osondo. Tako lan bat Madeleine, Elizari Zordio izena. Urtziban? Al edo ales. Osondo. Ibai Isone. Eliseoko zelaiak. Osondo. Asier Roian. Rokete. Roket, kalea. Akatsik egin barik momentuz. Oso ondo, Urtzi, Iban. Bi zuzen, 3 oker. Mesans? Hau landetan dago ba? Bai, biebukoren ondon duen. Ibai Isone, zeuen txanda, Komodina. komodina, erabiliko dugu. Truken, erantzun, susten bat eskuratuko duzue. Mail. Burs barrutian dago. Asier eta Oian, arriskatu egin beharko, puntuak eskuratzeko. Libertin. Libertin, Abesti frantses ezagun baten izena da. errondan mantendu zaretelako, ongi dagoen asmatuta, puntuak zeuentzat. Victoria. Victoria. Londonen dago Arsenal zen behar genuen azken hori. Oso londinentzak ziren biak. Bai, baita ere. Ibai Isone, zegunetik, hasiko gara. Venga, oraindik beste 2 taula oso ditugu. Bigarren errondan eskatuko duguna da finantza kontzeptuak. Deflazioa, holdinga, masentzioa, burtsa, trusta, abala, obturazioa, cash flow, fluxua, espektorazioa, Tobin, tasa. Burtsa. Burtsa. Horixe, baita merkatua. Asier Roian. Deflazioa. Deflazioa. Prezioen indizen, jeitxiera, hain zuzen. Urtzite Iban. Cash flow. Cash flow. Eta zakua irabazita dagoena. Ibai Isone. Holdinga. Oso ondo. Asier Roian, finantza kontzeptuak. Abala. Vale. Zorrak ordaintzeko. Urtzite Iban. Trusta. Bikain. Ibai Isone. Fluxua. Fizikan erabiltzen da, ekonomian ere, bai. Hortxe ditugu 3 akatsak eta erantzun zuzena, geratzen dena. Asier, Oian, asmatu eta taulako puntu danak zeuentzat. Obturazioa. Obturazioa. Ez da zuzena. Azpare, komodina. Urtzite Iban, komodina, horretarako dituzue 2. Komodina erabiliko dugu. Trukean erantzun zuzena, Tobin tasa, eta 150 puntu. Zuentzako, bikote, bikain. Urrezko komodinaren laguntzaz. Lehia izango dugu, 2. eta 3. taldien artien, ia gertatzen den Asier Roian 3. erronda eta buruko ezurrak nahi ditugu. Sudur ezurra, malko ezurra, kako ezurra, esfenoide ezurra, ezur palatinoa, matrail ezurra, tortolosa, bomerra, kuboidea, ezur frontala eta zigoma. Sudur ezurra. Sudur ezurra. Sudur gainaldekoa. Buruan.
Matrailezurra. Matrailezurra. Begiko ezurretako bat. Ibai eta Ixone. Ezur palatinoa. Ezur palatinoa. Osondo? Hausa baian. Asier eta Ian. Esfenoide ezurra. Osondo. Garezurreko ezurra hau. Urtzite Iban. Komodina. Komodina, erabiliko dugu. Trukean, buruko ezur bat jasoko duzue. Malko ezurra. Ezur lau txiki bat. Ibai eta Ixone. Ezur frontala. Osondo. Kopeta ere esaten zaio. Asier eta Ian. Zetentxio. Zigoma. Masaila, begi bueltan. Gizirik gaude guztiok, Urtziban. Asmatu ezkio? Kuboida esango nire guatzai. Azken aukera. Kuboidea. Ez da, Oineko kuboidea. ezurra da. Ibai Ixone, erantzun honen baitan sailkapena, zuena. Momentu honetan. Buruko ezur bat behar dugu. Zuzen bat eta bi. Oker. Gure taulan, Bomerra. bomerra. Bai! Bai, horixe! 150! Zurreko biztuloak bere izen ditu. 150 puntu zuentzat. Eta sailkapena momentu honetan banatu dugu, markagailuak onela geratu dira. 650 Urtzik eta Ibanek. Ibai Ixone 480, 370 Asierrek eta Ianek. Asier eta Ian, behazaingo gure ingeniari bikotea. Bai. Gertu eta bizirik egon zarete, azken segundora arte. Azken segunduraino. Azken unera arte, bomerra, ez dugu aztuko. Bakarra benekin, así que... Bai, Bai, bueno. Zer gertatu da, ba, etxetik ona etorrita, Asier? Ez da, ba. Baina oso ondo moldatu di, eh? Zalantzarik gabe, baina aurrera egin nahi eta merezi izan du esperientziak dena den. Bai, ondo. Pozik? Bai. Eta garrantzitsuena, platoan ez, baina etxetik jarraituko duzu, milu Bai. Ados? Aplikaziotik ingo du. Aplikaziotik ere bai, primeran. Klaseko lagunak ere gonbidatu. Bai, arre esango dugu, bai. Ia ba, datozen laurak ere. Aupa bikote! Eskerrik asko, Asier eta Ian. Final erdietan gara, miluzen. Ibai Ixone. Ez dut alarri, baina bizirik. Bai, zefetzen da. Irukuek, bota. Dantza pixka bat egin dugu lehen, sofritu ere, bai, majo. Orain, berriz ere, arnasa berreskuratu. Sokatiraren txanda, Erne eta Bizkor. Ozen eta argi erantzuteko proba. Presta bete? Veteranoa dituzelako bestaldean, noski. Beraiek ere oso prest veteranoak. Zuek puntu gutxiagorekin sailkatuta erantzuten lehenbizikoak. Hartu lekua mesedez, sokatirara goaz. Denbora. Ze musikariren proiektua izan zen Manez eta Kobreak. Paso. Xierri Bizkari, zinezkerien ustez, zein landarek babesten ditu etxeak espiritu gaiztoetatik. Eguzkiloriak. Zen, zein talde egin zuen irabazi arte telesaileko abesti nagusia. Ulego. Chill Mafiak, nola esaten zaio mahatxondoak lantatuta dauden lursailari. Mahastia. Zuzen, zein uhartetan dago Tramuntana mendilerroa. Paso. Mallorcan, ze koloretakoa da Netflix plataformako N letra. Gorria. Zuzen, ze urtetan sortu zen pantailak euskaraz mugimendua. 2023. 21, Gipuzkoako zemenitan egiten dira erromeriak iraileko igandetan. Ernion. Zuzen, ze herrialdetan banatzen ditu Gabonetako opariak apalpador pertsonaiak. Kolombia. Galizian, ETB bateko zein saio aurkezten zuen Lur Errekondok. Paso. Naufragoak, nongo dirua da Tugrika. Turkia. Mongoliakoa, Nafarroako zein herritakoa da Joseba Ezkurdia pilotaria. Lekonberri. Arbizukoa, zein da Bizkaiko hitza aldizkariko kolore bereizgarria. Urdina. Berdea, osatu atxotitza, jai guztiek dute beren, Amaiera. biharamuna, jarraitu. Iritsi gara. Iritsi gara maierara. Iritsi da marra hori, Ixone eta Ibai. Zer moz, Ixone Ibai?
Bueno, Ondo. Ondo. Ondo, sokatirotik dano geratzen gara purtsu bete, Bai. xokeatuta. Bai. Bueno, hau, trebatzia bai, Eta... Bai, honek ere izango du biharamuna. Ba, seguro baietz. Lasai hon. Zemuz estrenu emiluzen, zezentxazio? Ondo? Ondo, helburuak beteta, ezta? Bai. Zailkatu rengorako? Mintzat. Zemuz zaino gongo gara, Opa, bikote, mila esker. Hamalaugarren saioa Urtzi eta Ibanentzat, eta beste final bat. Zailkatu gara berriz ere, izerdi gutxi botata gaur. Bueno, Ba, beti da... Beti badago, beti geratzen da izerdi pixka bat. Zeu maldatxuren bat. Bai, ez da, zalantzari gabe. Malda hori arintzeko lanetan gaur lagun. Urretxindorra ikastolako Bilboko gure lagunak behon daizuela. Eta izerdi hotza, akaso, kopuru honek eragiten duena. Erne gaur, zakuan jokoan ditugu. 31.500 euro! Urtziban, iritsi da momentua gure amaikakoa, bai edo ez, eremuan kokatu beharko duzue, eta urrezko galderaren erantzun zuzen eman. 31.000 eurotik gora, miluzeko zakuan. Zorte honon, gaur, jakin nahi duguna da, amaika hauetatik zeintzuk diren pailazoak. Denbora. Pospolo. Charlie Rivel. Moby. Josip Broz Tito. Ani Fratellini. Cascamelón. Bombino. Thor. Pirrich. Carandash. Gabi. Egiaztatu egingo dugu ariketa. Urtziban, akats bakarra. Aldaketa bat egin egiaztatu eta bi akats. Honetan akats bakarra dago. Bi akats. Etrain bai, sortea lagun. Ani Fratellini... 30 segundo. Bombino, venga, Ibaltziak, ez? jokatzea atura dituk. Egin dugu aldaketa, 20 segundo. Azken segundoak akats bakarrerekin egon gara, aldaketa egin dugu. 31.500 euro jokoan. Denbora, urrezko galdera. 11 hauetatik, 2 arte ederrak ikasitakoak dira. Nortzuk, denbora. Azken segundoak? Emon bat? Urtziban, zemuz? Batzuk bastante ziur. Ez dut uste inor ausartuko zenik. Pailazo ezela Tito izena jartzen, oseak. Eta besteak, bueno, batzuk bai eta beste batzuk ez. Moby. Tito. Thor. Bombino, azken aldaketa egin duzue hor. Hortze, utziko dugu Bombino. Moby, Tito eta Thor ez direla pailazoak diogu. Zuzena da? Ondo, Moby musika elektronikoa ekoizten duen estatu batuarra baita. Tito, Jugoslavian egin duzuen militarra. Eta Thor, BTV bateko irutsulo saioan
parte hartzen zuen magoa. Tor Bilbao, tor magoa. Pospolo eta Charlie Ribel. Pailazoak, bai? Pospolo eta Mogoloko Pospolo, eta Charlie Ribel 20. mendean oso ezaguna izan zen, pailazo katalana. Ani Fratellini, Kaskamelon. Kiski eta Miski eta Kaskamelon. Pailazoak? Fratellini zirkuko familia bateko kide, frantziarra, eta Kaskamelon. Ezimesteko iruko hartako aurrekari, txirri mirri eta txiribiton aurretik kiski miski eta Kaskamelon izan ziren da. Pentsa noi osku nahien, guretzazala kiski eta miski eta Kaskamelon. Pirritx. Gabi. Pailazoak? Pirritx, Kaiora Zulaika ezimestekoa. Gabi, los payasos de la tele saioko partaidea. Karandasekin, ibili gara alde batera eta bestera. Aldatu dugunean ez ezkora, akats gehiago agertu da, orduan bai ezkora bueltatu dugu, beraz, pailazoa da. Sovietar aroko pailazoa, hain zuzen. Ba, oso ondo jokatuta. Ba, egin duzuen aldaketa, bombino izan da, horrek esan nahi du, bombino ez dela pailazoa. Haupazuek, 500 euro! Bikain deizuela, Basamortuko blues gitarjolea baita, 500 euro zuentzat bikote. Ze ondo aldatuta urtzi ban, ze ondo egiaztatuta kontuak, 500 euro, 11koa, kokatu ditugu pailazoak eta pailazoak ez direnak. Urtzi eta Iban, 11 hauetatik 2, arte ederrak ikasitakoak dira. Mobi, musikaria arte ederrak, izan zitekeen. Bai, edo Charlie Ribel, Bada. Kaskamelon. Ani Fratellini, auskalo ze marrazki egiten ditu honek be. 500 euro ditugu, 31.500 euro daude sakuan, eta sakura iristeko 2 pausi izaten dira, 11koa zuzen kokatu, egin duzue, ariketa hori, urtzi ban, eta orain urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke, dirutza hori banatzeko. Arte derrak, ikasitakoak. Mobi, zuzena da? Pirritx eta karandak ziren, aupa! Iban, baina beste 500 euro. Gehitu dizkiogu orain arte pilatutako kopuruari. Eta jarrai dezagun gehiuzen paiazokeriak egiten, oski, haupa bikote! Eta erakustaldi emonda, ze placer urtzi ban zuekin egotie. Oso onak. Eskerrik asko, etxaitik segi, Jola